Kaixo, ongi etorri Berria telebistako ikusentzuleok. Gaurkoan ere uda hasieran bezala arraunsaio bat egin gatoz, baina oraingoan denboraldi amaieran eta gaurkoan emakumezkoa egarritugu, beraiek bukatu dute beren denboraldia eta hemen dauzkagu pixkat ba, kontxaz hitz egiteko denboraldiaz eta pixkat etorkizunaz ere bai, ba, Olatzaran buru, Ibaikako arraunaria, ongi etorri Olatz. Eskerrik asko. Maria Mendizabal, San Juan arraunaria, ongi etorri Maria. Eta Nagore Claramunt, arraun lagunariko arraunaria, ongi etorri Nagore. Nunbaitetik gazteatik, ba, gertukuena, ez? Azkena gertatu da horren inguruan, kontxa, eta, bueno, irabazliak egin hasiko beha, ez da? Maria, lehenbiziko kontxa, zuria, ez da? Bai, bai. Eta? Zer da, kontxa, lehenbiziko bat izi irabaztia? Ba, egin dik uste arraunari guztian ametxea edala, orduan, bueno, ni irurtea da matarraunean, eta urten izan da aurten lortu dut, orduan oso pozitik. Pozitik, ez? Talde bezalare, elburu bazan, bai, bai. Laugarrena jarraian, talde hortatik ere, pozitik. Pozitik, bai, bai. Jode, laugarte jarraian, kontxa irabaztea, liga irabaztea, ba, pozgarrea. Bai. Irabazle batek beti behar du, bigarren bat, eta hirugarren bat, eta laugarren bat, eta bigarrena kontxan, ba, azkenen urtetan, Ibaikari ari zaio tokatzen, bat? Bai. Berriro ere bigarren, berriro ere etzipen puntu horrekin ez da? Bai, egia esan bai. Aurten inoiz bino, bueno, denboa azkeneko sailkapenean ez, bino lehenengo jardunaldia lehenengo aldiz irabazten deu. Eta bueno, horrek esperantza puntu bat ematizu beti, eta gogotxu ginen, bino, bueno, berriz eraman dute daiek, datorren urtean izan beko. Bai, bero pixka zartuko ez, igandeko estropada pixka sakontzen. Eta Nagore, ba, bueno, zuentzat pozgarria, ez? Oso pozgarria. Beste kontu batu batik, Donostiko udalakin daukazuen tirabira, Donostiarra. Bai, bai, hori da, bueno, hasieratik Donostin bi talde zeudela ba, jende gutxitzekin, eta orduan ba, proposatu genuen, bai, idatzi bat itea, ze, bueno, gare batean mutiletan itezan bezala, Donostiko bat talde ezberdina bat nima zeuden, beraien arteko lehia bat inbehartzen, inbehartzen, pues, lehenengo klasifikatua juteko zuzenean kontxara. Eta guk hori eskatzen genuen ez, ja, Donostin bi talde dauden donostiarrak eskatzen genuen lehiatze hori idatzi bat genuen, udaletxeari bidali genion, hainbat egunkaritan ere atera da. Baina, bueno, erantzunik zuzen agurira ez da iritsi eta, bueno, bazkenean klasifikatoria jugun behar izan genuen. Baina, bueno, beste batetik ere eskertzen dugu ez, hori bizitakoa ere, ba, bueno, hiru aldi izin da arrauna kontxan, ba, pozgarria da. Azkenean lortu ditugu gauza gure lanak. Aleginekin, ez? Gure indarrak. Hori da. Igandeko estropadan sartuta, ez? Itxasuan baldintza uste txarrenak zue jokatu zutenean zeudela, uste dut? Hai. Ze sentiu zen duten, itxasua ikusitakoan, noa guaz, junin behar dugu, ez dugu, junber, a ber, ez dakit, ez dakit, a ber, Maria. Bueno, aste osoan zehar, gu behintzat behiratzen onginan, a ber, nola azetorren igandeko itxasoa eta ala. Gu hasiera baten egia esan desiatzen den, ez esatez, gure taldeak itxasoa asko gustatzen egu, normalen ebai diferentziak onditu itegia itxason, eta gu hasiera baten desiatzen den egia da ikusten genula, jo, izugarrizko olatu da, bai, aizeare bai. Eta, bueno, larun baten entrenatu genuen Donostin, eta ikusi genuen itxaso esentzen zela, zaila. Larun batean txarrago zion igande, baina, edo antzeko. Bere zemana zeon, larun baten okerra, baina nik uste ez. Bai, igande nuretatea ginen bastante okerra zen. Eta nik uste igual aizte gehiago. Aiziak ora. Bai. Eta, bueno, baina, bueno, gu, hombre, bildur pixka batekin bai, beti errespetua amate izu, baina, zakit izan zen bildurra eta disfrutatzeko, bueno, alde hori bai, gu behintzat bizi, hori bizi zen. Hori da, ez? Zue golat? Ba, gu antzeko, itxasoa beti errespeto, oza, errespetu handiz tratatzeko zaba da, eta, ba, hoi, gu gazte osoa pasaren un Donostin entrenatzen, eta, oza, ez zegoen, ez da komparazioik, larun batean trintxerpen entrenatu genuen beti bezala, lasaioteko eta hoi, eta, bino, bai, oso gaizki zegoen, taldeko batzuk juntzian itxasoa ikustea, beste batzuk ez ginen juun, ez genuen nahi, bueno, horregun duzan pixkat, eta gero zehazen, estropada ingo zezan edo ezan ingo. Azken momentu arte guk behintzat ez genuen jakin, ingo zen edo ez. Eta gero kalian zozke eta ezakitze eta hori da, bueno, hori pixkat, kaos izan duzane bai, bineo hori, itxasuekin, beti ezela errespetuekin,
eta ba disfrutatzen atea ginean bai, osea, ba genekin distantziak, osea, denboak oso bai, txikiak. Txikiak ez, osea, handiak izango. Oia, handiak izango ziala. Osea, normalian atzetik anibiltzen baldin bazea edo aurretik anibiltzen baldin bazea, ba distantziak handitzen goziala eta bueno. Bai, lehen biziko igandekoak etzera atera ginek. Bigarrengo gozean, itxas horrela egon da. Di estropa... Bai, era bat itxasuan mende, azkenean, ez? Bai. Eta hori... Guk oso ondo dakik hori. Arronen bat froatu beroketan, bai, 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 gu kriston sustoa. Egia esan, gogotxu behun den, gure bueno, aurten objetibo guztia lortu ditugu, ez? Bueno, eskontreneko ligan sartu gina, laugarren liga Gipuzkoan, azkeneko objetiboa zen, horrezko txaman sartzea. Guretzako izan zen, bueno, zoragarria hori lortzea. Ta, entzute zen, jago izetik kan, eta larun batetik kan, agian suspendituko zelakoan, bai, oez, eta guazatuko, guateren gugea, ba, hori esat dutena, ez? Igual, beldurra baino gehiago, respetua. Baino guateran egerun, eta, bueno, hortan egon duzian entradoriak, ez? Bueno, gu kriston konfiantza beraien gan, eta esatez duten, ba, bai, esaten bat dimazan aterako ginela, atera ingo ginen. Eta bai beroketan kriston olatu hartu genuen, baina izugarria, de hecho, telebistan ikusi izan zuzenean. Eta ba, momentuan etzea konturatzen ze arriskua dakan, ez? Gu geunden arraunean, olatuan gainean, eta benga, eta salta, eta salta, eta salta, eta derrepenta hasi zian gure entrenadoria eta gure patroia estop, hasi ginean frenatzen, eta gaztitezu atzera eta begira, eta eske arrokak hor bertan zeuden. Horbenta, eske metro batzuta. Eta bueno, irudia ikustea, bueno, gure proban horretzean, arrauna pasatzen zaion, eta bai, momentu hortan, beldurra. Baina, bueno, ekipoko batzuk itzein dugu, eta bai beldurra joko inalakoan, eta bueno, pues, zauritu bateako inalakoan, baina gure ideia zen, ostra, trainera puskatu eta ez geateako. Ez, yeah. Orduan, bueno, da, bon, momentua zen, eske ez geateako, ez geateako. Eta gero beste, pues hori, kontrarreloja itearen asuntoa guri pena, ze bueno, horrezko txanda lortuta, ez. Ez jokatzea, pues beraiekin azkenean guretzako pena bat izan zen, baina bueno. Pozik emaitzakin azkenean. Hor bado bideo bat, ez? Ez da telebista nagusian atera, baina hori eta zuek bigarren luzean bueltan. Bai, bai. Ez zerratzen duten behar izan, eta hori zuen gaina juteko. Bai, bai. Nik uste izan zela momentu... Osa, guretzat, bueno, hori, ziabogan justo aurrea hartu, bueno, aurretik sartu ginen, guk hasiera baten olatutxo bat hartu genuen pixka eta aurreatik ginen, gero de repente olatu bat etorzen eta guk gainean ikusten ditun. Ni izan zen, igual estropadako momentu, ola pixka hasiera ginala... Bueno, ose, momentu gana arraunean jarraitzen zu, baina... Claro, patroiak ez ikusten, baina gu derrepende trainerua, hoi da, ze ez da altura berdinen txokatzea. Claro, goitikan ikuste dituzu, traineruan, osea, erditikan... Ebakitzeko. Bai, bai, gu erdian, orduan bai izan zen. Eskerrak du alde batea ginatu denun, behi ebestea. Ba, era bat olatuan mende, ez? Bai, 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 azkenean. Zuek ere bueltan ere, ba, bueno, altzan. Bai, pare bat ingen ilun, bai, potentiak. Bai, azkenean... Nik uste lanak. Oia, bai, altzen modun bueltatu ginean, Igandeko estropa da zen den patroiak eta geho hankeko biak laguntzeko estropa da. Osea, arraunik ez eta lagundu, besteik ez. Nik uste izala helburua. Txakit, kontxatik, pixat, ja, demoraldia, bueno, azkeneko estropa izaten da, demoraldia bukatu da, bakoitzak zegoen helburuak eta izango zen dituzten jarrita. Txakit, olatz, bete dituzu helburuak, izatuzu bete, bueno. Balantze bat, a ber, txakit. Urtero bezala gazi gozo. San Juan beti dago goian. Mino, bueno, ni gatzen naiz beti gaudela behaiei gerra ematen. Eta ekipoa beti gaten da ez. Ez daula gara hile bat, atzian norbait pike hortan ez baldin badago. Eta, bueno, gu hain txobertan hoi gea. Espero datorren urtean ala izatea, alderantziz izatea. Eta, bueno, ni pertsonalki, oi, sensazio gazi gozo batekin. Gainea, ba, jakinda, lehenengoko igandia, ba, apretikan sartu ginala, ez dakitze. Baina, bueno. Bai, horre gutzi du pixka. Bai, hoi da. Ba, gure garaipen txikiik eduki ditugu, baina, bueno. Baina, azkenean ez dakit ez, askotan pentsatu zen dik ez. Azkenean, bale, San Juan indartzu azaldu da,
Baina, claro, zuek ere ematen diozu, San Juanen garaipenei beste balio hori, ez? Zanek, ze esan duzu, ez? Bigarren hori, eta noixia baina aurri hartu, eta beti hori, pelean, ez? Azkenean, claro, noski, irabaztiari ematen zaio, balio hori, ez? Baina, hauek pixka, momentu batzutan, euskari txapelketan da, ez? Ez egia, azkenean ez bago kompetentzirik, azkenean balio gutxi goko, oza ez dakit ez. Ba, behaiek horre otea, burrukan egotea, nik uste horrek balio du. Balio bai, dula ez dakit, bestela zakain beste bai. Balore. Alkarren lehiak ematen dio besteari bai, ikuskizuna balio azkenean, azkenean ez. Ba, eta gure arteko burrukak azkenean... Bai. Zakit, bueno, burruka... Bai, bai, burruka. Pike. Piketako zeak, bai. Ez? Bai, horre motibatzen zaitu, nik uste, bai iztu egin, bai, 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 guri, o, bueno, beste... Hobetzeko beharra ematen dizu azkenean, ez? Eta zuek hori, gu... dena, bai, ez uste ez dira kejatu. Ia dena. Bai, bai, ia dena, nik uste hori, ez dira kejatu negutikan... Zagit, hasi ginen... Tope, eh? Bai, tope. Hori askotan entzun dut, ez? Zuetako San Juan Garon ere, eta negua egin ez baina gogorra goa. Ala izan da? Hoi izan zan? A ber, nik pertsonalki, bueno, hiru urte damazkit, eta aurten egia esan... Osa, negua beti gogorra, nik uste denentzat. Baina, bueno, niri justo pertsonalki aurten batelak inditu, traineriak inditu, denetik indet, orduan, bueno, gogorra izan da, baina ikidu bere fruitu da, ez? Orduan... Baina bai, ba, gogorra. Nik ez dakit jendea konstientea, baina asko entrenatzen dugu. Ordu pila bat sartzen ditugu. Osa, neguan daude egunak, ditugu entrenatu, bateleko estropa. Urrengo goizean entrenatu berriz, batzutan aurkimukik erreko estropa. Osa, gogorra. Osa, pasatzen zu aste buru guztia, azkenean arrauna. Eta hori ez da inun azaltzen, da ez da ikusten. Ez da ikusten. Eta egia da egun hauetan beti hori hartzen gai dure, ez? Baina urte guztia basa gara dezu, bai. Baina, ez? Bakarrik gutaran azaltzen zate, baina kompetitzen. Eta egualdi honat, da itxasu bat, baina horra atzean dago lana ikarari. Azkenean hori da, ez? Bilabete pila zaude lanean. Bakarrik. Guesate gure klube, klub txikian, gero bilabetez disfrutatzeko, ez? Nire guztetan motx geratzea bilabete horiek. Luzte ditea, negu aso luzte egiten da, eta guk aurten genitugun objetibo batzu, eta Mariak esan du bezala, guk ere entrenatu dugu, igual beste tamaina batean, baina asko entrenatu dugu, asko. Asko, eta urtarrietik aurrera astean sei egunetan entrenatzea, eta etxe egunero amarretan o amarterritan iriztea horren egunean lanea jugu ez du. Gehienak langileak, o ikasleak, o denetak hau zer egina. Ordu nehari ez goizteko seitan ez nortzen naiz, etxe eritxe amaiketan, faldu gauza prestatu eta azkenean gogorra da. Gogorra. Baina, bueno, gero bereste, bere saria bat udaran, ez? Izan du, demoralde honek, saria, arraunentzat, lehen aipatu dituzu batzuk, elburua bete dituzela. Bai, gu bete ditu elburuak. Egia da, bueno, ba, Euskotren beraiekin lehiatzea eta horiekin lehiatzea izan dela, bueno, gori, amets bat, ez? Berak esaten du, behiek aldute bandera, kontxako bandera bat, eta gu, bueno, ba, Euskotrena sartzea izan da saririk handiena eta kontxan ere parte hartzea ere bai. Eta, bueno, ba, ojetu goi eta gu beti, beste ojetu bada, pues, bueno, regata batetik bestera, pues, alik eta gertuena geratu, pues, beraien gan eta hori ongan, ez? Gu igual hori dakau pixkat eskurago. Eta, bueno, tempora osoan, regata guztetan, aurten hori horiorikoa, aurten hori horiorikoa, oza, gaur hori horiorikoa, gaur hori horiorikoa. Eta azkeneko regatan erorin da. Eta, bueno, ba, guretako, bakoitza azkan bere... Bere entzako hori horretik angeatzea ez da, zer guretzako asko da. Edo 6 segundota geatzea, obrein gandik 14 segundota geatzea, guretzako asko da. Lehen gurten hori tamar, oberrogei segundota geatuta. Aurrera pausua, ez? Bai. Piskat, bai Ibaika, bai San Juan, eh? Gero estropa eta estropa daude, eh? Bai, bai, arraunek, ez? Piskat... Beti gorako bidea egin dezute, ez? Zuek hasi zinatenean 2012an edo 2013an edo... Amabian hasi ginen bai. Hortan, talde gotu zuen goian, zuek beti goraka, San Juan hasi zanean ere antzeko zan. Zortzi urte. Hoi da, antzeko zan, ez? Pixka beti gora, eta zuek ere bidea. Irugarren urtea da urten. Bai. Hori lotuko dugu pixka etorkizunekin. Emakumien traineru estropa da. Bi hiru hilabete hauetan oihartzun asko izaten du, ez? Izaten duzue.
Baina gero ez dakit, ez, etorkizuna begira aurtengo, ez dakit, keja batzuk entzun dira, ez? Adibidez, gaur bertan berrian atera dugu San Juango Ane Arbilaga arraulari taldeki dian gutun batez, da kejatzen, badibidez, estropada asko illatanak erlojoan aurka, eremuak edozein eremutan, edozein errekazulotan sartuta, uri gabe, foku horietatik aparte atzean dagoena, zertan dago betu beharra, ze aldatu behar da, ez dakit, nahi desuena hasi. Ez dakit, gu adibidez taldean askotan komentatzen dugu, ematen dula batzutan ez daukagula emakumeak edo gure lekua, ez beti dela, ez dakit, ba, mutien estropada, bueno, ba, ondo bat torkie, ba, hemen sartuko dugu. Momentu honena ordu da, bueno, ba, ordu, ba, behi helenago, ba, osea, ez dala berez gugan pentsatzen hortan. Reien obezela geha, ez? Ja. Baxan destuna, igual... Horutegien aldetikan, telebistan horutegien aldetikan, pues, amabitan baldin badia mutilena, pues, neska jarriko ditugu aurretik. Edo Orion euki genuen rega, estropada bat, eskoten eta azeteko liga, eta nola marea hobea zan lehenengo orduan, mutilak atea zian, eta gero gu. Eta normalen beti aldrez izatea, beti neska aurren ateatzea eta gero mutila. Ba, bai, ja, como, bueno, como diña, ez, pues, segun nola dan hobetuen, pues... Guk ekipoa meti esan dugu, konejillo india batzuk ez dela gehala. Osa, guk, ba, askotan guk iten ditugu estropadak lehenengo eta gero mutilak. Eta gu atea eta, bueno, ondo atea da, ba, mutilak. Eta edo, igual, eta boiak aldatu, edo guri sensazio ematen dugu askotan. De, ba, lehenengo neizkeak, aberke pasa, eta gero ja mutilak ondo. Bueno. Behaien merituak indu gabe zen, nik ez dut esaten mutilen gauza denik. Baina bai hau prestatzen dutenek antolakuntza, o, bueno, ez dakit zeinek jartzen duen hori, ez? Baina hori, esan dugune bai, estropada gehienak ba, mutilekin inditugunean, ba, izan dira lau goiakin eta linean, ez? Baina beste ia guztia, ba, guretzako inoiz ez dagoelako prest diru hori jartzeko, ez dakit arrazoia, baina hori itxasoan, estropa gutxi. Eta linean oso gutxi. Orduan guri guenetan entrenatzen duten gara hortako. Hori gustatzen zaigulako, arraun azkenan hori dalako. Eta udara iritsita hori ez izatea, ten ustez, pena, osea, guretzat, pena. Pena hori. Bale, pixate egoera deskribatu duzu ez, egoera txarrak eta hola. Hori nola zaiatu beharko da aldatzen, ez? Nori da okio, arraunlariak juntatu behar dezute udazkenean, eta, bueno, ez dakit, proposamen batzukin joan federaziora, ligara, hau nahi dugu, ez dakit, ze? O, a ber, ez dakit, igual hemen jarriko dugu ze bat, aurrenengo asitxua, ez? Igual. Ba, ez dakit, egia esan, ez dakit zein egiten duen, oza, pertsonalki ez dakit zein egiten duen asunto guzti hau, minio, bai, oza, nik uste gure artean hitz egiteko asuntoa dela, eta bai hoi, eta bai bestean bat gauza, ba, guri, oza, guk emakume ez dela arraunean ibiltzen gehala, eta mutilekiko faltan bezala bat zaitugun gauzak, ba, ez, reklamatzea, ba, proposatzea, ea guretzako bai posible dianin, azken finean. Ba, nik uste urtero aigala lortzen mutilekiko pixkat gertu dutea. Ez dut, berdintasun hori, ez? Oida, berdintasun hori. Nik uste urteetik urtea hobetzen aigala, minio hendikan asko dago urbiltzeko. Eta, bueno, zeho zein berko litzake, bai, zer eta moduak nik uste oso garrantzitsuak diela. Osa, ezin ez dara egun, garrasika, nino gauzak nik uste ondo esanez eta ondo hitz eginda, ondo esplikatuta eta hala, gauzak lortu daitezke. Bai, nik uste pixkat estankatua bezala, baina alditu dala. Orduan, igual, bazuk esan dezu bezala egia da, igual elkartu gaitezkela, bai, klub desberdinak, emakumeenak eta proposamenakin, ze igual gu ez bagea, esan ez, nik uste gu muitzen ez bagea, ez dut ez erremango, orduan. Orduan, bueno, igual, irten bidere bat edo aurkitzen bat edo, ba, ez da, bai. Bai, ez? A ber, zela ditzen. Ez, ni ados nago bereik esan dutenak, ez? Igual, ez geha gujun behar arraunlari bezala, baizik, igual gure ordezkarik edo, bai, igual klubak elkartu, adostasun batea iritsi, esan duzuna, ez? Ba, igual, idatzi ze puntu nahi ditugu nobetu, eta hoiekin jun, ba, jun behar antokian, nik ez dakit nora jun behar, no, federaziora, o eske ez dakit nora.
baino bai ba berdintasunean nahi degula arraunaen ta aldatza esan duen bezala bueno urte batetikan bestera gozak aldatzen joeten dira hobetzen joeten dira baino indikan desente falta da. Ondo ba, ba gaurkoz nahikoa. Urrengo hilabete bat eta igual berri elkarte gara eta ber nola joa. A ber nola joa, ze hori ez, proposamenen gai hori eta ba, eskerrik asko, nagore, bisitaetatik, etortzeatik, Maria berdin, eskerrik asko, eta olatze ere bai, berdin, eta zu ere eskerrik asko ikusentzuleak, ba, Berria Telebistako hemen aldi honetan horre bateatik, placer bat izan da, udo honetan arraunaz jardutia, arraunari hauek egin da hemen elkartzia, eta besterik gabe, ba, hori marte, eta...